Norberak mugikorrarekin argazki edo bideo intimoak grabatu eta beste pertsona bati bidali. Sextinez ari gara eta internetek eta batez ere smartphonek bidea iriki die. Ya no existen límites. Ez dago mugarik, dena errazten digute, baita geure gorputza erotizatzeko modua ere nerabea izan, zein heldua izan, gero zabaltzeko. O teniendo la edad que sea y difundirlo. Deustuko Unibertsitatean gertatutakoak begiak ireki dizkigu, baina aurretik beste kasu batzuk ezagutu ditugu, ezagunetako agian Scarlett Johansson aktorearena. Horrelakorik ez gertatzeko oso kontuan izan behar dugu hau. Argazki bat ateratzen eta bidaltzen den momentuan, jada ez dala zurea, ez dala pribatua izango. Heldu naiz gazteek egiten dute sextina, baina bereziki kezkagarria da nerabeen kasua. Profesionalek ligatzeko era aldatu egin dela ikusten dute. Y se las mandan bikoteari edo aurreko gauean ezagututako pertsonari bidaltzen diote argazkia. O el sábado anterior. Gazteentzat sare sozialak dira halako, estensio naturala, ez? Bere bizitzaren edo bere bizitzaren partea denaren luzapena baino ez dira. Argazki batzuk bai, ateratzen dira, baina biluzik ez. La gente joven que empieza en las redes sociales tampoco sabe muy bien realmente hasta qué punto pueden tener alcance lo que suben a esas redes sociales. Neurtzea zaila bada ere, Estatu Batuetan egindako ikerketek diote, bertako nesken ehuneko 65 egiten duela sextina. Praktika arazo bihurtu ez dadin adituek hauxe gomendatzen dute. Zur jokatzea, esatea gaztei kontuan hartu egiten duzun hau, ez dela bakarrik zure telefonoan edo zuk bidalitako pertsonaren telefonoan amaitzen.